Bueno, amentxegaz, bitxorrekun berriaz, aurrera kontra berriaz, gaur aurrerak bitxe hiru galdura hau Berillon kontra, amentxe salupen, ja aprileko biharren partidu izan dena temporadan, da bakarra hemen kanpun, aurrerak eukira hau bastante eukazino, izan da tenisiako partidua amurun, bat adelantaten da, eta bestik erantzun etxetza, baina el gato laua Berillok erunda, da, bueno, amentxerak hau, aurrera kontrenadori, aderazpen batzuk etxeko, bueno, bitxor garku, esen izan da posible, biharren porrota segidun, ja aperilin ez duzu puntoi lortu, da, aunque meritu keizu ez punto bat lortzeko, porrotaz konformabili izan zase. Bueno, bai, ekipo politxe izan Berillo, hori, dano dakio emorun, ondo joatzen da futbolin. Baina, ni pentsaten dut, galdu bentsat ez gendunela merezi. Eukiruz momento onak eta momento txarrak, baina, azkanin eudan alde jauzire resultau. Partiduko hasiera izan da, lehenengoko laurdena izan da, Berillok sartzen da lehenengoko la kontragolpe baten, Izaierren despiste batea, gero 10. minutuan Anderpretok sartzen dau empatin gola, da 5 minutu berandua, Berillo kostabe adelantaten da markadorein, da gero horra jute zase, okazinok eukizuez, batzuk destakateku garitz landari barren remate bat, areaz kanputik, eta Berillo eukizue kontra las cuerdas netxe zeuek galtzen jun, baina deskansure jun birizan zase markadoratzen. Bai, komentateko da, eudan lehenengo gola neku berez izan dela, linearrak banderin altzarau, fuera jugu, gu parata gehatu gaz, baina, atzetik ero kontizu bat emaz hartu ere, eta, fuera jugu anulaten, baina, gu parata gehatu gaz, jugada berez izan da, eta guk pardillo izan gaz, eta, gu behin egusiro benin linearra banderin altzata, parata gehatu gaz, eta eudak aprovetzen jabe. Gure gero empaten jauz, ondo goazen jogatzen, oportuniai generaten, ondo jogatzen, empatarouz, eta, jugada baten bizka polemiku bai, daudak adelantan jin, faltak eure alde zana, defentzia hitzana dena eudan delanteru ez da opita, aurrea zein jau jugadi eta gol. Ni pentsagot, biharren zatizin urten dauzela partidun bile, empatarou, arrizgan jau, otra de tantas, a balon parau, beste gol bat sartuzku, eta ja hundiuzku, ja 2-3 alanda guzti eukiro beste bat Josu badine, baina, ja zan gatxaua zan, ni pentsaten eban 2-2 aguantaba gendun, partidu irabazingo gendunela, baina, ez da izan posible eta konformen bikoaz. Ja, biharren partida esatezunez, zauek hartuz juntzase martxan empatin bi, aunque Berillok eukirauz bare bat okazino, bata falta baten Izairrek kosta la kosta paren jabela, gero juntzase atakea, kontra las cuerdas ipinizue Berillo, ibai ere okikuira zenbat okazino, batzuk bat destakateko remate bat, tiro cruzado, baina gero partidu barrure junala zoen biharren gola sartzen dago empatine, jugada bakarako laten, baina gero Berillo sartzuzue puntilli paradako jugada baten, gero intentazue Josu baderan bitxartez kontinu eukitxe Josu badela sartu dela freskuri moteko, baina ezin izazue izio gezain, netxe Berillo defensiba nion. Bai, esatzute, gu biharrengo denporan ja zigazarriz gaten, iruaz gate batzen, partidun bile jungaz, eukiro oso empatateko biharrengo gola sartu aurretik eukiro ibaiek, pare bat, aramak, eta, azkanin lorturo empati, eta aurrengo joan ostabe ibaiek eukirau,
Baina, bueno, joa desgrazio baten, bueno, hemen korner baten euda sartuzku, alan da guztien ibentarot ekipu aurrean jauela, eta azkaneko momentu arte burrukanen jouz, eta zeukireu zenpati, baina, bueno, baloi kontizioan gurtin ez da unai sartu, eta konforma emikoaz, galduen jau, esan geure asmo galtzi, sino que, bueno, gu nipentarot ondo gabizela entrenaten da, ondo gabizela biharra etzen, baina, ez dakau aurreko aldin bizkate suerte apurtxu golak eta sartzeko, kolokoal, bueno, konforma emikoaz, eta datorren asteako, ostabe biharrain, ia resultado positibo ataten duen. Ja, horrengo astia Iberia okizionez, pasajen zen kontra, bertan Don Boskon pasain, goiko erdi partin dan rival baten kontra, nahikoa ondo azire, baina gero pistoi hauluen jau considerablemente, da, bueno, nantxe zeuek ondiokan, koltsoi euki, naiz goitxik eta baitxe beitxik, ja junen bikozase, atzanengo rektan dana emotea. Ja, 5 partidu gatzen diz, maizatzan, da, agarlo todo. Bueno, bai, geure metiretan irabazti, koloko algu irabaztea jungoaz partidu guzti, gontxe junga zenborun. Gero, bueno, partidu epinikozku, epinibizkun lekun. Baina, bueno, nik ozta bezangot, genti ondora bila biharra etxen, eukiroz partidu irabazteko zan, galduen jouz, bueno, jumikoaz buruaz ja pentsaten datorren aztin, baixiak undakauena partidu pasain, bueno, irabaztea jumikoa zela, amengo resultau, ez gazku krasirik handirikein galduen joelako, eta honek puntuk bertan rekuperabikoz pasen kontra, baixiakun atzaldeko bostetan, bueno, berta jumikoaz a muerte. Irabaztea, porque ikusten gogu dakau ekipu amorrotutera, eta goguaz da partiduk eta irabazteko. Bueno, bitxarrokun berri, eskerrik asko eta sorte hon. Vale, eskerrik asko zeui.